asamblada feministari. Gaur argi geratu da, kapazak garela, gai garela, erantzunkizuna eta konpromisoa uztartuz egindako manifestaldi honetan. Gaur emakumearen egun honetan oso argi geratu da, Arrigorriagan reivindikazioak eta lan egiten dugu horren alde. Espero dugu hau egunero bihurtzea eta bide honetan denon artean lortuko dugu. Bai, gaurkoa ere oso manifestazio jendetsua izan da eta eguna aurreko egunetan bezala Arrigorriako jendeak parte hartzen ari da antolatutako ekimenetan eta animatzen dugu falta diren ekitaldietan jendea ere parte hartzen. Gora borroka feminista. Gora.